lau diru lerro daude guztira, giza esku hartzeko programak egiteko, zazpireun da hogein mila euro biratuko ditugu. Bigarrenik prebentzioko eta sensibilizaiorako programak eunda amar mila euro. Hirugarren gizarte behar berrien eta gizarte harretaren inguruko ikerketa eta berrikuntza proiektuak egiteko hogi mila euro eta ekipamendua erosteko diurauntzak berrogeita hamar mila euro. Guztira beraz beratzi mila euro banatuko ditugu diru laguntzetan. Hau da bi mila baino laurogeita hiru mila euro gehiago. E, creemos que En Guipúzcoa hay una red social muy importante que yo creo que en más de una ocasión le hemos dicho desde la propia diputación es nuestro principal tesoro es la joya de la corona y es una actividad con la que nos comprometemos a apoyar y a seguir ayudando y en este contexto hay que situar estas ayudas y la decisión además de incrementar su dotación.